Atxaldeon, eta ongi torriek bertzegun batezunet magazinera, gaurkoan maiatzan 30. egune dugu, asteartea, eta gaurkoan bielkarrizketa izanen dugu hementxen magazinean betiko moduen lehenik eta behin. Patxi Urrutia gure kolaboratzaileakin egonen gara, berarekin aukera izanen dugu pixket azkeneko hauteskundeen inguruan solas batzuk iteko, zein den bere iritzia nola ikusten duzu, nola ikusi dituen eta nola bizitu dituen berak hauteskundeak, nola baloratzen dituen emaitzak baztanen gertatu dena Nafarroan EAen eta haizu, aurten edo gaur izan dugun berri hori baitere, Sánchezek hauteskundeak aitzinatu dituela uztailaren 23. Horren harira solastuko gara, erran bezala Patxirekin, eta bigarren elkarrizketan berriz, bertze kontuekin, hariko gara kasu honetan, eskolarteko bertsolaritza txapelketa antolatu dute, ekainaren 3 launbet untan izanen da finala, Jurretan barkatu, urtsen Bilbon eta horreta solasteko Oier Jurramendirekin egonen gara, zuzen ere honen antolakuntzan dabilena. Guzti hori, baino lehen gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1488an, Kristobal Kolon, Sanlúcar de Barramedatik irten zen bere Ameriketarantzko 3. bidaian. 1883an, Estatu Batuetan New Yorkeko Brooklyn zubian kolapsoa izanen zen zurrumurruak estampida piztu zuen eta 12 pertsona hil ziren. 1948an, Salvador Puig Antich, kataluniar anarkista jaio zen. Erregimen frankistak garrotez hildako azken iraultzailea izan zen. Eta 1958an, Topper Headon, bateria britainiarra eta The Clash bandako kidea sortu zen. Gaurko lerroburu nagusiek. PSNek geroa bairekin eta Kontigo Navarra zurekin koalizio gobernua osatzeko deia egin dio UPN alderdiari. Pedro Sánchezek uztailaren 23 deitu ditu Espainiako hauteskunde orokorrak eta dagoeneko posta bidez bozkatzeko epea irekita dago. Landa garapenak 50.000 euroko diru laguntza emango du abere lehiaketak antolatzeko. Naturako eskola zuzenean Iruñako Doña Maiorreko haurrezkuntzako ikasleak karbonero espezie txitoren elikadurara joaten dira, ikastetxean jarritako kaxa kabian txitatuta. Aurtengo Euskal Herriko aizkolari txapelketa nagusiko finala Navarra arenan jokatuko da. Dezagun baitere, gaurko agenda kulturala. Asteartean, Iruñeko udalak eta Nafarra Ateneoak elkarlanean Iruñeko historiaren inguruko 3 bisita gidatu eskainiko dituzte Ana Diez, De Iure eta Xavier Mangadoren eskutik, bortzetan hasiko da. Asteazkenean, Axular elkarteak antolatutako kulturrastean, asteartean 7:30 barra eta pintxoak, eta jarraian 8:00 emakumeak ibaia eta mendia proiekzioa, eta hitzaldia Maite Arbonies Porresen eskutik. Ene kantaken dantzan ikuskizuna eskainiko dute Axular elkarteak antolatutako kultur astean. Asteazkenean atxaldeko 6:00 Axular elkartean 7:30 barra eta pintxoak egonen dira. Asteazkenean baitere nostalgia ez da salgai, Xan Idiarten liburuaren aurkezpena eginen dute maiatzaldiari itxiera emateko. Idiart bera bertan izanen da eta Luzien Etxezaharretak aurkeztuko du. Gaztelu plazan liburu azokaren gunean atxaldeko 6:00. Hortzegunean, kantu eta hitza musika zikloaren barne, Olaia Intziarte kontzertua eskainiko du Oko Andra Maria plazan atxaldeko 8:00. Eta Axular elkartearen aste kulturalaren barra eta pintxoak 6:00 aitzinera eta ondoren 8:00 drag ekitaldia. Albina Estardusten eskutik hitzaldia eta jarraian La Divina Komedia monologoa. Hortzilarean, 6:00 baitere Axular elkartearen kulturra aste horren baitan Sol Sostenidoko gazten eskutik rock, pop eta folk abestien kontzertuak. 9:30 Bokata da eta 10:30 Lilo taldearen kontzertua Burlatako Axular elkartean.
Nafarroako bertsolari txapelketako aurrekanporaketa saioa jokatuko dute baitere atxaldeko 6:30 Etxauriko udaletxeko areto nagusian. Eta sorgin eizari eta sorginkeriari buruzko hausnarketari tarte bat eta gune bat emateko asmoz, Iruñeko sorginen oroimen taldeak Juainas Paul Arzak, Amaia Nausia, Pimulier eta Ander Berrojalbiz Etxeberria ikertzaile eta historialariak biltzen dituen mahai inguru bat antolatu du, atxaldeko 7:00 Katakraken. Eta laun betean, Axular elkartearen kultur asteari amaiera emateko egun osoko egitaraua antolatu dute. Ameketan artisau azoka, joaldunak eta erraldoiak, gaitari eta txistulariekin, ordu batan Larratz eta Axularreko dantzariak, 3 zikiro jatea eta bortzetatik aitzinera biziraun erromeriaren txanda. Eta euskaldunei esker, honez ameka ordu ameka kantu biltokin, egun osoan zehar ameketatik atxeko 10:00. Eguerdiko ordu 1:30 ekitaldia, ordu 2:30 bazkaria eta 8:30 txistorra jatea. Eta larun batean baitere Elizondoko lurra aretoan roten 13, eskabidean eta jaleo taldek kontzertua eskainiko dute atxaldeko 8:00. Eta orain, betiko moduen, egunkarien azalak. Diario de Notiziasen, berri nagusian, lerroburu handi batean, Nafarroako alderdiek gobernua errepikatzeko elkarrizketari ekin diote, Sánchezek hauteskundeak uztailaren 23 aitzinatu ostean. Geroa baik, konpromiso argia eskatu dio PSN-eri, zeinak koalizioa errepikatzearen alde baitago, baina EH Bildurekin negoziatzeari uko egin dio, ez baitio Iruñeko alkatetza emanen. Sánchezek bere egin hartu du maiatzaren 28ko gainbera eta PP euforiko batek lehen urratsa egin du sanchismoarekin amaitzeko. Podemosek eta Sumarrek 10 egun dituzte koalizio bat adosteko. Kanpaina uztailaren 7 hasiko da. Argazkian berriz, Oier Osasunako jokalari ohiak erretiroa iragarri du. Diario de Navarran, Sánchezek uztailera aitzinatu ditu hauteskundeak gainbeherarik ez izateko. Presidenteak PSOEren barneko edozein zarata etetea du helburu. Feijóok igandeko hauteskundeetan hasitako bideari jarraitzeko eskatu du. Iragarpenak Podemos eta Sumar 10 egunetan adostera behartzen ditu. Argazkian Txibite eta Espartza ageri dira bakoitza bere aldetik. Izenburuan, Txibitek gobernua errepikatzeko esmoekin jarraitzen du. Eta Gara egunkarian argazki nagusian emakumeen protestak. Izenburuan, jendetza batek 2 aste eskaxeko epean bigarren krimen matxista salatu dute Gasteizen. Lerroburu nagusian berriz, Sánchezek hauteskundeak jarriko ditu uztailean olatu erreakzionarioa bertan bera uzteko. Bezperako emaitzak kontuan hartuta, arerioi eta agian kidei denborarik ez emateko, pentsatutako maniobra ausart batean, Espainiako gobernuko presidenteak uztailaren 23 aitzineratu ditu estatuko hauteskundeak. Eta azkeneko berri batean, Alfredo de Miguelek espetxea saiesteko azken aukera agortzen du. Berria egunkarian, Sánchezek uztailaren 23rako deitu du Espainiako gorteetarako bozetara. Espainiako gobernuko presidenteak PSOEren emaitza txarren ondorioz hartu du erabakia. EAJak deialdia egin izana kritikatu du, EH Bildu berriz prest dagoela aitortu du. Argazkian, Gasteizko Andramari Zuriaren plazan elkarretaratzea mugimendu feministak deituta. Eta izenburuan, ertzantzak bazekienez, Gasteizko Andrearen ustezko hiltzaileak urruntze agindua urratzen zuela. Eta Euskal Herria irratiekin akitzeko berri nagusien posta bidezko botoa eska daiteke dagoeneko. Espainiako gorteak erabakitzeko hauteskundeak iragarri zituen atzo Pedro Sánchezek. Ireki da epea eskakizunak eskatzeko posta bidez botoa eman ahal izateko. Gaurtik eta uztailaren 13 arte egonen da aukera eskaerak egiteko. Baitere, Oier Sanjurjok futbola utziko du. Eta azkeneko berrian, botiken hondakinak ere birzikla daitezke. Gaurko eta biharko eguraldie. Gaur bide beretik segituko du eguraldiak, urdingune ederrak gailenduko dire eta atxaldean barnealdean giro ezegonkorra nabarmenduko da. Goizean eguraldi eguzkitsua nagusituko da, goizean goiz Araban eta Nafarroan
Hegoaldean laino batzuekin eta itsasotik kostaldeko zenbait puntutara lanbroa sartzea baztertu gabe. Atxaldean ordea ezegonkortasunaren ondorioz bero-hodeiak garatuko dira barnealdean eta zaparradak eta trumoi ekaitzak bota ditzake batez ere Araban, Pirinioetan eta Nafarroa erdi eta hegoaldean berriz ere. Temperaturan aldaketarik ez eta atxaldean iparraldeko haizea suabe mugituko da. Eta bihar azken egunetako joerari eutsiz. Kantauri isurialdean ostarte zabalak gailenduko badira ere, baliteke kostaldera eta inguruko bailara batzuetara bero-hodeiak edo itsas lanbroa sartzean batez ere lehen orduetan eta iluntze partean. Barnealdean berriz, ezegonkortasun apur batekin jarraituko dugu. Beraz, goiz eguzkitsu baten ondoren bero-hodei batzuk sor daitezke atxaldean eta zaparradak eta ekaitzak bota ditzake batez ere Pirinioetan, Araban eta Nafarroko zenbait tokitan. Ipar eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperaturak azken egunetako balioetan geldituko dira. Atzo ez ginen solastu, hauteskundeez, zerbait lau solas egin dituen, baina ez ginen hartu hauteskunden gaia eta hortaz pixkat solastu, eta gaur hortako aukera paregabea dugu, izan ere gurean dugu, Patxi Urrutia, gure kolaboratzailea, gure tertulianoa, eta berarekin, egonen gara. Lasai ederrean, pixket aztertzen zer gertatu den hauteskunde hauetan, Baztanen ere, eta Baztan inguruetan pixket ikusi duguna, Nafarroan, hortzen EAE baita ere, ukituko dugu, autonomia erkidegoa, eta zer kontatzen digun Patxi Urrutiak, bertzagai batzuk ere ukituko ditugu, baina gaurkoan zentrala kontu hori, hauteskundena. Patxi, atxaldeon? Baita zuri ere. Patxi, ze gorputzekin zaude, igandia ezkeroztik? Igandian berandu arte egon ginen goitza batean hor merkatuaren ondoan, eta hor denak pozik baino gehiago geunden. Ikusi genituela izenolako emaitzak agertzen ziren, zenbait jendentzat, guretzat behintzat, bilduko jendentzat behintzat oso pozgarriak izan zen ikustea zenolako emaitzak izanak genituen, ez? Goiti, animoz, leku importante batzuk eskuratuz, jendia berriz ilusioz gainezka momentu oberenetan bezala, eta erran behar duten gauza da, oso pozik gaudela emaitzak ikusi eta gero. Gehien bat edo bai arrazoi bat badugu berezia, zeren beti mesprexatu egin gaituzte, inork ez zuen gurekin egon nahi, bildurekin ez. Asko eta asko hitz egin da horrela modu horretan, eta saiatu dire inbeste talde eta gu baztertzen, ez ginelakoz duin hor aritzeko. Horrein batugu duintasun bat, gainera gehien balio duen duintasuna gure ganatu dugu publikoki. Lehen ere bagenuen, baina haunitzek ez zuten onartu nahi, eta hori da, horrek ekarri digu guri jendeen onartzea izan da guretzat, izan dugun hor etekin handiena edo garaipen handiena. Hemendik aurrera nolako argudioak berriz ere pensatuko dute zerbait, baina gero eta argudio gutxiago dituzte beraien arrotasun miserable hori irakusteko. Hauteskunde kanpaina, Patxi gainera, nahiko gogorra izan zen, Bildurentzat, zeren hortzen ez, etaren barrelato horrekin nola bazituzten ez, 54 okerra espanago etakide hoi beren zerrendetan, eta hor ikusi geren, Espainiako edabidetan, eta ez bakarrik Espainia, baizik eta Euskal Herriko edabidetan, nola, eman zitzaion horri auspotu zen, nola baitere kontu hori, eta hortik egurtu zen EH Bildu, Galdakao nola izan zen ere, horre egon zen kontu hori, hortik nola baitere hasi zen ez, pixket kanpaina lerratzen, eta gero kontu gehiagorekin, baitere ikusi genuen, EAJ-akin batean, EAN egin zuen kanpainan, gogorki jo zuen EH Bilduren kontra, Oskar Matuteren kontra, eta alakoak ikusi genituen, beraz, kanpaina gogorra, Espainian zer erranik ez, Madrilen eta etaren errelatoarekin etengabe, eta ala ere Patxi, EH Bilduren kasuan, emaitza honak. Zergatik, nola da posible? Lehenbiziko zerran behar da, hau ez dela Espainia,
eta bozka horietan argi nabaritu da, erabat desberdinak izan dira, ez du zer ikustekorik. Baina, bueno, oso gogorra izan dena, gainera izan da EAJaren, bueno, hurbilagokoak izaten aldirenak edo, hoien zafradak edo askoz ere gehiago nabaritzen dire. Eta hauek izan duten jarrera egiaz lotsagarria. Ikusten genuelaik Euskadi Buru Batzarreko adierazpenak eta nola agertzen zen, eta bere diskursu ja bakarra ezkerra bertzalearekin sartzea. Berdin zen egia, berdin zen gezurra, baina nonta hor logie hor nola baitere bota horrekin ja pozik gelditzen ziren, eta azkenean jendiak errandie nahiko, nahiko, pastu zareteia behar dena baino askoz ere gehiago eta zuekin ja kontu zibili. Eta bueno, pues jendea konturatu da, eta gainera konturatu da Bildu bertze diskurso bat egin duela, eta hau da diskursoa positiboa gauza konpontzeko, jendeen interesak babesteko sartua garela politikan, eta hori da dugun desberdintasuna. Eta nik uste dut oraiko diskursoan argi gelditu dela da Bildu dago politika egiten jendeen interesak, jendeen beharrak defendatzeko. Eta, bueno, pues, jendeak ikusi du hori nola baitere, pesatzen du ikusi duela, eta horrek azaltzen aldu, esplikatzen aldu, zer non egon den edo zertan egon den Bilduren goraka da. Hozien orai, Patxi, pinenka toki ezberdinak ikusten, baztanetik, ziko gara, baztanarra baikara biok, bueno, baztanen mapa koloretsua, zatitua, EH Bildu, lehenbiziko indarra, 6 hautagairekin, 6 zinegotzirekin, baina 800 bozka galduta, 2017, okerrezpen hau 2017-tik, 1554 ingurura, 800 bozka beraz galdu, baina 6 eskain horiek ez, ondotik zurekin baztan, Florentinoren alderdia, 3 hautagairekin, zinegotzirekin, eta bozketan gora gainera, 800 eta piko, ondotik baztango independienteak, aurtengo sorpresa edo aurtengo berrikuntza, 700 bozka baino gehiago, eta 2 hautagai izanen dituzte udaletxean, batzar osoko bilkura horietan, eta ondotik baztanen mentzat, emaitza txarranak bildu dituztenak, UPN, 400-etik goiti bozkarekin, zinegotzi bakarra izanen dute, eta geroa bai azkena, kasik, ez duena atra zinegotzirik ere, baina bat atera du azkenean, 200 eta piko bozkarekin, eta Lander Santa Maria, hortxen egonen da plenoan. Bueno, argazki hau, Patxi, ez dakit, nolak usten duzun? Kezka bat zegoen, bagenuen, ikusi zenolako zerrenda independenteken izenarekin agertzen zen, ez? Azken finean berria zen, eta ez zenuen referentziarik ikusteko handik edo hemendik nolako bidea hartzen ari zen jendea edo. Bueno, pues kezka hori hor zegoen, eta bueno, pues arrazoizko kezka bat zegoen, zerengatik emaitzak erakutsi dute, bueno, pues botoa aldatu egin dela edo desberdina izan dela, ez? Zer pastu da, bueno, pues zerrenda hortan gainera zenbait jende oso referentzialak ere baziren, non, bueno, pues, hor beste norbaitek ere hartu du Kristoin Ostia, zerengatik, bueno, adibidez UPN orai batekin gelditu da, eta, bueno, pues, horrek badu zer eginare, zenolako zerrenda bat zegoen independenteetan, berriz ere, bueno, pues, Florentino gora egin du, eta da pixketola harritzeko gauza, baina, bueno, pues, erakutsi du. Hor no zen beiti, bueno, igual, zuzi, zertaz izan den hori, baina bertzetan beiti ganda, eta nik uste du beiti gandela, pues, ez Florentino, nahi dut, Bildu gehien bat, bueno, pues, egunerokoan, eta inbertze urte udalean, eta, bueno, pues, ohitura txarrak edo, ohitura moteltzen egiten dira, eta, bueno, pues, dena den, aztertu beharko dugu ongi baztanen, ze pastu den, bai, bueno, dena den mantentzen ditu gure zinegotzi kopurua mantentzen dugu, eta hori betire importantea da, gehien bat psikologikoki ikustea, oraindik ere bagaudela hor, bueno, inderra, alkatetza izanen duen inderra segurazkire gainera kontutan edukiz, ez dela arazorik izanen Florentinoin taldeak boto eman digulako zerengatik, bueno, pues, mai inguru egin zutenean ere, argitu zen, onartzen eta laudatzen laburta hauetan egindeko lana bi taldeen artean, ez? Osea,
pensatzen dut hauen konponketa oso erresa izanen dela, eta, bueno, pues berriz ere segitzeko aukera izanen dugu. Eta, bueno, pues hori daukagun alkate berria ere ezagutzera emango dela, eta bere kudeak eta almena berriz ere irakutsiko duela datozen urteetan, ez? Alde horretatik, naiz eta galera bat izan, ofizialki ez da galerik izan, baina psikologikoki bai, orai izanen dugu, istentean izanen ditugu ere gainera beste hauteskunde batzuk, eta hor printzipioz, haunditu egin beharko zen, edo boto kopuruare haunditu egin beharko zen, baina, bueno, kusiko dugu, baina nora goazin gauza, baina nor bat dugu erronka bat, nola baitere pausu okerrau zuzentzeko, eta berriz ere bertze alternatiba bat indartzeko. Joseba Otondotik, Fernando Ambustegira egin den aldaketa horrek ere, izan du akaso, bere kausa, bere ondorioak bozka galera horietan? Pues izan daiteke, igual, izan daiteke, karo, Joseba ja 8 urte zera mazkien, Joseba da. Ez dugu hemen deus deskubrituko, ez, baina lan ikeragarria egin du, gainera egunero harpatzen altzen nuen Elizondoko karriketan lana bukatzen zuenean beti kaletik ibiltzen zen, errai dute jendearen gandik oso hurbil zegoen, eta bueno, pues orai buru belarri hasi beharko du ekipo berdinak, hor ere arazo bat badago, arazo bat, bai, zailtasun bat izanen da, alkate berriarekin, ritmoak, lehenik informazioa eskuratu, gero ritmoa markatu, aztertu, zegai duten garrantzia, zein duten lehentasuna, hor, begirazazu, gehien gertatzen dena da hor, azterketa sakon bat egin behar da ikusiz, zertaz gertatu den hau, zertaz galdu dituko nahinbeste boto, eta horrek horrelako galerak egin dituen arrazoiak hortik landu edo baztertu segunetan nolakoa diren, ez? Eta buru belarria gaurtik edo atzotik hasi hauteskunde orokorrak prestatzen. Zergatik hor igotzeko ahalmen ikaragarria badugu, baina horretarako mugitu egin behar ditugu bazterrak, bizitu egin behar ditugu eta prestatu pixkat jendea eta konfiantza eman jendeari ere, gu gara baztenen lehenengo indarra, gu gabe ezin daiteke deus egin, gainera gure alternatiba jendeekin aritzea, jendearen dako aritzea. Eta gero, gauza bat azpimarratu nahiko nuke. Gauz positibo bezala, mai ingurua egin zenean, xaloan egin zenean, mai ingurua hauteskundei buruz, denen artean ere bazegoen goxotasun bat. Nahi dut, etzen batre liskarsua izan, baizik eta denak positiboan, eta nik uste dut hau balore bat ere izan daitekela, gauza gero ongi egiten balin badira, ez? Eta, jendea animatu beharko dugu, horiek denak aurrera eramaten, zerengatik horiek eta elkar lanian aritzeak eta positiboki ikustea egiten diren gauzak eta hori onuragarri izango da, baina nire aski talde baten dako, baitziken eta baztender guzien dako eta gure helburua nagusia eta bakarra da baztandarren ongi izatea, laguntzea, bazkanin ongi bizitzea, hor jartzea, eta hor bat dugu kristoin lana eta oso gustura, gero dauden behar guziak nola baitere asetzeko. Batxi, UPN-ekin, zer gertatu da? UPN, okerrez banago, 2008an alderdi bozkatuena zen hortxen baztanen, urtetan, ez? Beti izan du gehiengo bat, alderdia, referentziazko alderdia beti baztanen, eta, 2023an, bakarra, atera du, 400tik goiti bozka, baina, ez da gehiegi UPN batekin, harrigarria baztanen. Eske begirazazu, konturatzen bazara egun batzuk, hauteskundea baino, egun batzuk lehenago, izan da kristoin manifa erdizen alde, ez? Eta, hor kusi duzu horren inguruan adibidez goxotasun bat zegoela nahi dut. Ez da izan konfrontazioak ere jendea mobilizatu egiten du. Kasu unten berriz, denak ados gaude, denak hildo beretik goaz, ez? Eta nik uste dut horrek kentzen diola gero indar pixket horrelako liskarretan eta, gehienak segitzen dugu hildo berean, baina hortan ados gaude, ez? Ni uste dut horrek nolabait kendu diola uni askotan behar izaten bronka delaik, jendea mugitu egiten da bronkain inguruan. Eta aurkezpen honetan etzen bronkari nabatu alderantziz. Horra gertzen zena zen ongi egiteko borondate bat, ez? Lanian ongi aritzeko. Ni uste dut horrek, gero
referentzia almandozko zerrenda burua eta independientekin zer duen ikusteko. Erren nahi dut gauza hauek ezin dire justifikatu eta gainera bakotxa libre da, ez da inork ez dio bere familiko inori deustor, baina nik uste dut, bueno, horrek ere galdu egin duela jendea eta hor kusi dute eta betiko beraien liderra izan dela ikusten badute bere familiko norbait hor da dela bertzeleku batean eta nolapait ere pensatzen dut galdu egin dela UPN-ren bozka batzuk beraz independientetara egan direla Patxi? Bai, zalantzarik gabe. Pentsatzen dut, zalantzarik gabe horrelako zerbait izan dela. Eta bueno, ora ikusiko dugu zer egiten duten. Gero, independentienan eri gauz bat harritu nau, nolapait ere zergatik antolatu dute zerrenda bat. Eta teorian zerrenda hoi beharko zuen izen arazo konkreto batzui erantzun emateko. Arazoak egon badira, baina ez dira agertu. Ez dugu hitz egin arbol gelak edo horrelako proiektu bat, eta bueno, horrelako proiektu bat egin beharra zen, eta lehen udalak ez zuen uzten, baina oraingoak egingo zuen. Berdin ere bidearen asuntua, zuen auzoko bidearen asuntua, hor gelditu da, ez da hauteskundeetan hor agertu, eta hori zen gai oso importante bat. Gero ere laguntzak ematen dituztena, pakaren inguruan entzun dugu asko, baina plazetan karriken. Ez naski gero beraiek beren programa edo orkesterakoan, eta bueno, horiek zirela, edo bazirudien horiek zirela, arrazoia bertze zerrenda bat antolatzeko, eta bueno, hori ikusi dugu, ez dela horrelako hori gelditu, ikusi beharko dugu zenolako pausuak ematen dituzten, hemendik aurrera, eta bueno, horren alaberare hasi beharko dugu guk ere lanean, baina kontutan edukiz beti gure helburu nagusia dela bastandarren ongi izatea, ahalik eta leku guztietatik hartuta oberena izan dadin. Hortxe, bazango independienteak. Ez dakit, Patxi, non kokatzen aldiren ideologikoki, hauek? Denetek, uste dut hor, denetek badagoela. Zalantzarik gabe badago denetek, badago lehen bilduri boto ematen zioten jendeak, eta zalantzarik gabe ere UPN-eri ematen zioten botoa, osake, hor dago, denetarik badago hor, eta bueno, jende horiekin ere guk animetu egin behar ditugu gure gana da tortzea, eta gehien bat, lehenguan erraten zuten, aztertu zuten programa hori ere, aurrera eramatea gurekin batera. Ez dago gure problema, zein bat boto dituen bildu baiziken, eta zen olako lana egin behar du bilduk bastandarren alde. Ere erran daiteke Patxi bertze enfoke batetik, ikusita bertze ikuspuntu batetik, baztanen erdizek irabazi duela hauteskunde hauetan. Erran nahi dut, zeren EH Bilduk posizio argi bat du, kontrakoa, Magnesitasen Harrobiaren proiektuaren kontrakoa, independientek, printzipioz, erran dute ere kontra daudela, argi eta garbi, eta nekazarien alde, erran dute, zurekin baztanek, hortzen erreferendumaren alde egiten du, baztandarrek hitza hartzearen alde, eta UPN eta geroa bai, printzipioz proiektuaren alde egon direnak, bien artean bi hautagai bakarrik, ez? Orduen, nolabait ere, 13tik 11 erdizen magnesitaren Harrobia egitearen edo kontra, edo behintzat herritarrek iritzia hartzearen alde. Beraz, ez dakit, hoi ere izan daiteke bertze ardatz bat, ulertzeko baztanen gertatutakoa. Nola erran duzu? Bai, 13, ez? 13tik azkenean, nolabait ere, erdizen magnesitaren Harrobia egitearen alde argi eta garbi dauden bakarrak, UPN eta geroa bai dira, eta haiek izan dira zigortuenak, ez? Hauteskunde hauetan, orduan pentsatzen dut hori ere dela bertze faktor bat. Nik ez duten ulertzen da nola egon daitezken, oraindik ere horren alde geroa baiko jendeak. Hau imposible iduritzen zait, hori da zer ez ezagutzea, zeren hemen horako babesa duen gaia eta hain beharrezkoa den, eta gainera, nik uste dut hauek momentu batean egin zutena izan zen, baiezko eman zuten, eta gero behartu izan dire beti hola biltzera. Eta hauek ere bat zuten harremana erdizeko magnesitasekin. Baina ez dakit zertan egon diren, zer bilatu duten, baina ze interesa zeuzkaten beraiekor. Gogoan dut oraindik behin Iruñean txentxorekin izandako eztabaida bat hor, baztandar batzukin, eta zen olako
indarra edo sua sumatzen zen horien eztabaidan, ez? Ze demonio zertaz dute hau? Begira zazu, hau da Ekuadorren, Bolivian eta gertatzen den gauz berbera. Heldu dire atzerritarrak eta guk gure ondasunak hartu eta ematen dizkiogu. Baina zertako ematen zaie hori? Baina oraikoan ez dute dute probetxuik ematen lur horrek. Lur horrek bastango animaliak elikatzen ditu. Zertaz kentzen digu gure etxeko beharrei eta ematen digu barrideai, oparitzen digu barrideari. Eta hau da jende hauek egiten ari direna, ez dugu aski zabalduko. Ezin dugu duintasunez. Behiek ez ditugunak ere duintasunez behar dugu inondik ere, hoi ekidin. Edezatela gurea den zerbait eraman beraiek edo beraientzat. Zer pastuko da hor? Guk ematen digu dirua, belarran, eta gero hauek etekinak eramango dituzte Argentinara, ustut, Argentinarra dela multinazionala frantziarra. Bueno, pues eramaten dute horret. Eta hor, joder, jendeak bastanen ikusi behar du hau. Hau, gureak kentzen digutela. Zertako, orai zuk edo nik, edo bien artean soziede bat egintare joan gaitezke, egin dezagun eskaintza bat, lurroi guk erosteko 20 urtetarako, edo alokatzeko 20 urtetarako, eta sartuko du zaldia gero. Eta zertaz ez? Pues hoi egiten aldugu, eta hoi egin beharko dugu. Sartu, eta eske etekina, eta lurroi oparitzen diozu urrundik datorren horbaiti. Hor deus ikostekorik ez duen horbaitire. Eta zu, hoi denena da gainera, ez da zurea bakarrik. Zurea balitz ez genuen olakoik eginen. Ez genuen olakoik eginen, ez? Eta hori behar dugu argi izen. Eta nik uste dut, hor ere denak batu behar garela, udaleko zinegotze guziak, bastango talde guzia, kultural, deportibo, industrialak, denak horren kontra. Ezin dugu onartu printzipioz, eta realitatez ezin dugu onartu, erdiz aurrera egin dezan. Ez da posible. Eta gainera, bueno, erosiko dugu bastantar batzuk, berdin magnesita zen prezioan edonork erosi dezake. Musutruk ari direlakotz gure ondasun ikeragarri bat ematen, eta ez hori ondasuna. Da, irauten duen duintasuna, bukatzen ez dene duintasuna dirorko bazkak. Ez da arbol bat bezala mozten duzule eta gurre, gero berriz ere berpiztu ditek, baina beste zenbait gauzekin gertatzen dena. Eta hor da niretzat gai importanteneko bat, eta hor aurrera egin daiteke edo bera egin daiteke, eta guk hoi behar dugu ikusi. Baina zertaz guk oparitu gurea den ontasuna, egunero erabiltzen ari garen ontasuna, hartu hoi galdu gure ontasuna zapatu desagertarazi guretako, eta ez da posible. Hoi da, nik uste dut, oraiko legediaren punturik importantena. Hortzen, baztango emaitzak, baztan, kasuntan, nik uste dute iparraldeko, mendialdeko eremu hortan toki berezia dela, zeren bortz alderdi ditu momentu hontan udaletxean, eta gainerako tokietan ez da hori ikusten, baztan bidasoako bertze tokietan, bildu du gehiengoa, eta alderdi bat, 2-3 gehienez egoten dire, beraz, baztango kasu berezi hori, eta aipatzen genuena lehenago patxi, bertze toki batzuk ere emozionantek egon zirenak, alde batetik Lekunberri, kasu honetan, emaitza historiko izan zuen EH Bildu eta gainditu zuen, hor, kasi demokraziaren asmentatik zegoen alderdiari edo taldeari nolabait ere, naiz eta hautagai ezberdinak izan tuzten, beti familia antzeko bat izan da, familia ideologiko antzeko bat, hor aierdi urtetan egon da, eta orain Lekunberriko taldea zegoen, eta hoien porrota, lehenbiziko aldiz, demokrazia guzi honetan, 50 urte hauetan, eta EH Bilduk garaipena, hor aldaketa potolo bat beraz, eta bertze bat, toki emozionantea patxi, Iruñean hor egon zen, lehia hoixen, arron borrokatua, 2008 bozketara gelditu ziren azkenean UPN Kristine Ibarrola eta Joseba Asiron, baino etzen gainditu, beraz, patxi ez dakit, zer gertatuko den Iruñean? Pues orai hor negoziazioak etorriko dira, eta hor ikusiko dugu zer gertatuko den. Aldera batetik, eta uste dut Arnaldok erranduela gaia gaur goizean, hor ez dagoela negoziaziorik,
bai eta bai Bilduk behar duela izan alkatetza, Iruñeko alkatetza. Eta horren inguruan borrokatuko dugu, zeren lehenguan ere horre egon ginen, gerozte kudeak eta pisu handiera guk eraman dugu Iruñeko udalean, baizik eta gainera oposiziotik lana eginez, eta hori askoz ere horrek zaildu egiten du eguneroko lana, ez? Eta hortik badago praktika bat, aukera bat ere badago Bilduren duintasuna edo errandakoa betetzeko orduan nolakoa den ikusita, eta hori izan dute Madrildar eta Estatu Espainiar guztikoak ere ikusi dute gainera zenolako jarrera eta badago gure aldetik. Osea, hor buru belarri badirudi osartuko garela negoziazio hortan, negoziazio oso gogorra izanen da, eta zerbait eman balime dute aurreko hauteskundeak da komplikazioa ondotik negoziazioak egiterako orduan. Zerengatik ja nolako, eta badakizu hemen zer gertatzen den, igual, talde berdina, ez du zertaz berdin pentsatu Berriozarren edo Ansoainen. Eta gainera ez da gala gertatzen, eta gero negoziazioak leku batetik bertzera desberdinak izan daitezke, eta emaitzak ere. Osea, hortaz badago lan ikaragarri bat egiteko, eta zailtasun handitz ere gainditzeko. Baina, kursi dugu, eta orai hemen gertatzen dena da, eta lekun berrikoa bai, autobidearen gaiarekin sortu zen beste talde hau, edo hor izan zen banaketa, hori izan zen gaiaren banaketa, zerengatik orduan harreman handia genituen lekunberriko jendekin ere. Eta, ikusi egin behar denetan, baina jakin, hemen orai oso zaila dela, eta ja gaurtik negoziazioak hasiak dira. Zerengatik oso egun gutxi daude, hurrengo hauteskundea baino lehen ere, ikusteko zer egin behar den. Ausartzen zara Patxi, aurre ikuspen bat iteko Iruñerako, nor uste duzu atrako dela alkate? Nahia gauza bat eta beldurra bertze batetik. Ez ezkoa inore, ez dut indondik ere onartzen. Baina nik uste dut zailtasun handiak izango dituela orai. Ikusiz gehien bat zen olako lasaitasuna eskaintzen zuen ja gaur goizean, negoziazioa horren alde Arnaldoak uste dut, egin daitekela zerbait, eta karo, PSN ere zerbait egin behar du, ezin da egon orai Nafarroa ere galtzen. Nafarroa beharko du eskuratu. Bai, baina uste duzu PSN, momentu batean Bilduk ordezkatuko zuela, Nafarroa edo jarriko zuela baldintza Iruña Nafarroa emateko txibiteri? Ez da gehiegi izanen hoixen? Zer ematen, Iruña ematen bat digu guri? Klaro, erazorik gabe, berzeiz erran genuen guk ez dugule almenik, ez dugule albideratuko UPN-eko eskuinigaren zerrendak, edo, hortek nik pensatzen dut, baina zaila, oso zaila ikustea. Dena den, duintasunez jokatuko gara, zabaltasun esku zabalak ere izango ditugu horrelakoak ikusterakoan, baina jakin denen nahi dutela orai postuak lortu, eta, Hemen afera da, Patxi, orain, zer eskatuko duen EH Bilduk emateko txibiteri Nafarroko gobernua, ez? Nafarroko gobernua, zalantzarik gabe, Nafarroko gobernua hor dauka mai gainean. Osea, nahi badu bihar sinatu, pensatzen dut, ez nahi negoziatzaile, baina pensatzen dut bihar berien izango zuela... Baina Bilduk zerbait eskatuko du? Bai, klaro, udala. Zer? Udala, klaro, Iruñeko udala, ez dugu guk onartuko bertzen norbaitek eramatea. Gaine guk lagunduko ditugu behar diren guzia, baina Iruñeko udala, kusi dugu gainera 4 urte hoetan tokatu zaigu Iruñeko udala kudeatzea, zeren beste maila honek ez dut eusik egin, dena izorratu besterik, eta, kusi dugu gero zuek ere zenolako aukerak eskaintzen zituen, eta zuek kontuten eduki beharko dure, horren ondorioz, boto batzuk ere eskuratu dituela Iruñen, eta zinegotziak ere. Oseak, beharko du ikusire, etorkizunian zer gertatu zen, eta gaurko egunean ez dago gauz gehiegi emateko, badakigu bai, kritika gogorrak izango dituela, beraien aldetik edo eskuinaren aldetik
botoa Bilduren alde edo Txibiteren alde egiten badu, baina beste giz ere hemengo autonomia foru desagertuko da. Eta hor arazoak izango dituzte, erai dut, hoi ez badute eskuratzen, hoi eskuratuz geroz, begira autonomia bat, beraiek kudeatzen duten autonomia bat izanen dute orduen Iruñan, Nafarroan. Eta hoi ere ikusi behar da. Euskal Autonomia Erkidegoan, hor baitere EH Bilduko jendea konten, ikusten ziren EAJkoak, pozik baino pixket kezkatuagoak, ikusten ziren aurpegiak emaitzengatik, PSNkoak, printzipioz antzeko, pixkat galduta, eta hori, erran daiteke EAeren kasuan, lerroburu batean erteko, EAJak pixket beiti, eta EH Bilduk goiti. Ez dakit hor zer gertatu den. Egibarren aurpegia zen poema adierazgarria Gipuzkoan zer zen gertatua. Ez da konturatu zineten, baina negarra eskapatzen zitzaion ja ikusi eta nolako emaitzak zituzten, ez? Nik uste dut hor hartu dutela hostiarik handiena. Bai, gainera inkestek ez zuten ala ematen, inondik ere. Eta gero, badire zenbait gauz, behiratuz matematikoki garrantzi asko igual ez dutenak, edo handia hartzen dutenak, zenbakiak erraten duen baino gehiago, eta horrelako zerbait gertatu da Bizkaian, zeren, eta karo, bi galdu eta bi hoiek Bilduk biltzea, hoi oso fuertea da, lauen desberdintasun hoi murriztu jan egiten da, ez? Eta hoi oso fuertea da, eta hoi gertatu zaie, eta ikusi da, inbertze herrietan, zuk erran duzun hori galdaka hon zen, ez? Lenguan itzen bai genuen. Eta begiratzen dut, lau gehiago. Eta horrelako herri... Ikusleko horretarazteko, hortxen ontzera, ipatzen ginen ez elkarrizketan asmentan, nahiko kalapita egon zen, hor, earantzadik egin zuen ikerketa eta, lako esposizio batekin, hemengo Euskal Gatazkaren inguruko biktimekin, eta nolabait ere jarri zituen, bai, etaren biktimak, eta bai, hildako etakideak edo etakidetzak dio zituzten hildakoak, eta hor, sortu zen alako Kristoin Kalapita, EAJkoak eta beste alderdiak erranez, ezin zirela biktimak berdindu eta alako kontuak, nolabait ere hor hasi zuten kanpaina, eta izu, galdaka hon, EH Bildu, uste dut, 3 edo 4 gehiago, atera dituela. Kanpaina, zikina, eta kaiunten gainera, nola izena, arantza diren, duintasuna nolapait ere zalantzan jarriz. Dut hoi keragarri itxusia izan zela, eta horren ordaina da. Eta gero dute bertze ikur bat hor defendatu dutenak, deus baino gehiago, eta dire, barnean dituzten lapurrak. Zeren gati, de Miguel kasuan hor, eta bertzein bertze hor, zigortu egizan dira, beraiek sinesten dute gainera justizian. Eta, joder, hor, hainbertze hor ikusi dugu zepastu den, ez? Ez direla kartzelian sartzen ere, joder, hemen norbait arpatzen dute dozen gauzekin, barnera, haue berriz, beraien artean kudeaketa dela, eta, joder, lehendakariaren herrian, hor badire alkate bat edo bide edo hiru edo badaude ere paituak hor, diru kontua, diru handik edo hemendik desagertu egin dela eta. Eta, gauzoie denak ere irakotsi ditu, zerbait ere agertu balin bada, hauteskunde hauetan ere da, Bilduren duintasuna, zertaz? Beti, eta Arnaldori entzun diot, erraten, begiratu, eraman ditugun, kudeatu ditugun hainbertze eremu publiko. Ez dute inor harpatu oraindik, ez da inor agertu bere sakelera dirua eramaten zuenik. Eta gainera, gerta daiteke de, baina gure kudeaketa izain de hartute kanpora, berehala, zalantzari gabe. Eta oso importante da jakitea, eta oso importante da erratea. Eta erraten ez bada, beti badago susmoren bat ere. Eta, hemen ikusi duguna da, ez epaitua izan da, eta, joder, ez dira kartelera sartzen zu. Ez dakit zerren esperon daude, esperon zeuden orai negoziazio hauetan, ja horiek egingo zuten, juezekintan negoziatuko zuten zerbait kanpoan uzteko, baina, ez dute lortu, eta orai bai galduko dutela olako emaitzekin. Eta, ala xen daude gauzak. Patxi, gainera, negoziazio guzti hauetarako, hausen, gaurko maiatzaren 30 ontako lerroburu nagusia, edo bertze lerroburu nagusia, denbora gutxi geldituko dela paktu horietarako, Sánchezek aitzinatu duelako hauteskundeak. Uztailaren 23an izanen dire Espainiako kortetarako hauteskunde orokor horiek, eta gaurkoan mundu guztiek burutan duen galde modue,
ja zergatik Sánchezek egin duen, aldaketa hori zergatik egin duen jokaldi estrategiko edo taktiko hori, eta denak horri gaude. Buruko errotai bueltak manez, ja zertaz egin duen hau, Patxi, ez dakizuk nolak usten duzun? Norbaite pilotan xokoa harpatzen jakin balin badu, balin badaki, hoixen, hau da, Pedro Sánchez da. 3-4 aldiz, egon da, hiltzeko, itotzeko zorian. Errekan sartua, bazirudien, eta azken orduan sokaren bat hurbildu zaio eta lortu du. Eta hau irabazteko egin du. Zerengatik galduta zegoen, ez zuen deus egitekorik, nola segituko zuen kudeatzen urtarrila arte ere horrelako egoera batean, ez? Pues hor ja, zen horako diskurso egin duen PPek, oraindik ere arrazoi gehiagoz horrelako diskursoa mantendu egingo zuen. Eta unekin dena patu du hankazgoiti, zeren eta orai hemen sartzen den erronka da, edo eskuina, edo ezker antzekoa, bien arteko lehia. Eta hor, dena du irabazteko, gaurkoarekin konparatuz. Hor, nik uste du behintzat. Dena du irabazteko, eta karo, hor kusiko dugu zepasten den. Oduen Patxi, gaurko zalantza da, maixu jokaldia izan da, edo... Zalantzarik gabe oso maixu jokaldia izan da. Horaiko hau, horai hau atratzea. Zerengatik gaur goizean, ja hasi dire, hemen, edo hau. Eta karo, hortan, inbertze jendek, igual, menmandiotena botua boxi edo eskuinari aldatu dezakete, zerengatik beraiek ez daude fasismoaren alde, beraiek bertze kudeaketan edute, naiz eskuinak izan, bertze zerbait bilatzen dute. Eta orai hemen, konfrontazio izan zen, nik uste dut gainera gaur amets egin duela Frantziako lehen ministroarekin Suekoa, zeinek sartu ziren bigarren errondara, pastu ziren PSF, Parti Francesa, eta Le Pen. Eta orden, Frantzia guztian kristoi mobide izan zen, unen kontra. Eguneko 17 atera zuten bakarrik horrek fatxak. Le Penek eguneko 17. Eta antifasista guztiak, 80 edo 80 edo zenbat, eguneko 80 botua izan zuen. Hau Frantzia Holandekin, zentatu zen? Holand zen, ez, nola zen, betaurreko, ez dut gogoan, igual da. Sarkozy erez? Sarkozy erez? Ez, zen, Suekoa eta jende guztiak botoa eman zioten PSOEkoari fasismoaren kontra. Gero aldatu dire gauza, baina, bueno. Eta, bueno, pues horrelako zerbait, nik uste dut, horrelako zerbait ere espero duela, orain movida bat izan dela, zeinean beste jendek ere botoa kendu eginen diola, eta, bueno, kusiko dugu zer pasten den. Nola baitere ez, kusita, erabiliko du pentsatu diskurtso hori, ez? Sánchezek... Zalantzarik gabe. Nik uste dut gainera... Fatxak heldu direla, eta nola baitera oraiko susto honekin, mobilizatu, abstentzioa egonda ere bai. Beraz, abstentzio hori bizkat buelta eman, eta kontuz, heldu dire eskuina, heldu dire fatxak, nola baite diskurtso horrekin saiatu mobilizatzen, ez? Ezkerreko, bozkatzeile guzi horiek, eta lortzen duen mantentzea, karo, egia da, urriraino esperatu beharko balu, luzia inen zitzaiola. Kristoin desgastia suposatuko zion hori. Horrek, gainera orduan eriko zen eskuina arrazoi ez. Erranez, bueno, pues hemen ez dagoela kudeaketarik eta unek ez duela funtzionatzen eta bere postua mantentzeko edo zen gauza egiteko gai zegoela eta inbeste argudio izango zituen. Olako batean eta gainera nik pensatzen dut amets egin duela Frantziako presidente horrekin. Gainera, Patxi, baita hartzen zuten bertze gakoetako bat hau egiteko zela zukerten duzuna, orain, ez, egin behar dire, izan ditugu, udal hauteskunde hauek, ez, municipalak, udalerrietakoak, eta, orain ere udalak osatu behar dire. Eta orduan erten zuten, toki honitzetan, Alderdi Popularrak, PPek beharko duela Voxen laguntza. Eta, nola baitere, hoi ere erabiliko zuela. PPek nahi badu udaletxe hainbertze lortu, orden beharko du, seguraski Voxen laguntza, eta hoi ere erabiliko zuela nolabait ere kanpainarako, ez? Hoi pixket fresko izateko, eta kontuz, zeren PP bozkatzen baduzue, Voxekin torriko dire, eta nolabait ere ultraeskuina dator, ez? Eta
akaso ere izan zitekela bertze gakoetako bat. Eta hirugarreneko bat ere, aitu dut nik handik hemendik erraten zutela, bueno, ezagit ez, arreta aldatzeko estrategia bat, fokua aldatzeko estrategia bat, ez? Utzi beharrean, edabidei eta nolabait ere gizarte zibil guztiari hauteskunde hauen inguruan hausnarketak egiteko eta PSOE nolabait ere hor zigortzeko, ez, haizu, fokua aldatu, hauteskundeak, makinaraia guztia martxan jarri behar da, eta batean ez du utzia inbertze denbora, udal hauteskunde hauen inguruan hausnartzeko eta bueno, ez, hor kritikarako nolabait ere, ez? Kendu du kritikarako aukera hori eta hauteskundeak. Zuek galduta zegoen, erabat galduta zegoen, eta orain unekin berriz berpizten da. Komentario bat, entzun dudana, egunkari guztiak Pedroren argazkia. Egunkari guztietan hori agertzen da lehenengo horrian. Zueko buruaren, garaipen badago, denak bere ganatu ditu nolapait ere, eta denek irakusten dute bere aurpegia gaurko egunean egunkari guztietan. Beharrean, bertze izatean ziren 1000 argazki, direla, ezagitez, PP-ko eta Voxeko hautagaiak adibidez, udaletxe bateko, udaletxe hori ez, alkatetza hori ospatzen. Argazki hori beharrean, baduzu Pedro Sánchezen argazkia. Eta hori ere lan dute. Eta gainera... Baixu jokaldia, batxi. Baina ez da lehenbizikoa, bidezazu, bi izpiru aldiz, galduta zegoen, erabat galduta zegoen, eta beti atradagoiti. Hau, une badu Kristina Bilezia. Xakian ona izanen da, batxi? Xakian ona izanen da? Pensatzen dut, baietz oso ona gainera. Oso ongi mugitzen dituelako zor dauden pieza guztiak. Bueno. Hoixen, gaurko galde modu, zer gertatu dute den hortzen, guzti horrekin. Ez da, ikusi beharko da, gauza harrigarriak, gaur bertan, eskatzen alduzu, patxi, korreoz behintzat postaz bozka egin alizatea, gaur bertan, eskatzen alda gaur. Ja, gaur bertatik eskatzen alduzu, korreoz egin nahi duzula, bozkak eta hori, beraz, zerren ditut, hauteskunde horiek berriz ere, hemen daude jadanik, birala ezaguna egin zen, atzo Angels Bartzeló kazetariaren erreakzioa, jakin zuenean, hauteskunde horiek ez, deitu zituela, gelditu zen hola harritua eta asertue deialdi horrekin, berriz martxan batu beharko gara. Nik uste du saiakera bat, Sánchezena, agudo atzentzeko udala hauteskunde hauek, eta fokua jartzeko bertzeko bait, edo eskuina, edo PSOE eta bloke progresista. Hoxe, nik uste bere apostua, hilala bizikoa. Bai, hala da. Apostua, baino ikusiko da, zer gertatuko den. Batxi, gaurkoan pixke luzatu zaigu, hemen utziko dugu, baina, hemendik denbora eska batera, hemen izanen gara kontu gehiagorekin. Segituko dugu hurrengoan. Mila esker, Patxi. Eta ikus ditzagun orain, Iruñerriko udaletako albisteak. Berrio Beitin ekainaren batetik uztailaren 4 bitartean, euskara ikasteko diru laguntzak eskatzeko bigarren epealdia irekita izanen da. Hain zuzen ere, 2022ko uztailaren batetik eta 23ko ekainaren 30 bitartean egindako ikastaroen inguruko beka eska daiteke. Aipatutako epean eskabideak aurkez daitezke udaletxean edo egoitza elektronikoaren bitartez. Berriozarren 2023ko jaietako kartel lehiaketa. 2023ko jaiak iragartzeko proposamenak aurkezteko epea maiatzaren 22tik ekainaren 8 izanen da. Lanak Berriozarko udaletxeko auzo bulegoan aurkeztuko dira 9:00 ordu bata eta erdietara. Iruñeko udaleko animalien arretarako zentroak katuentzako esparru berri bat estreinatu du. Gune berri honetan gaixotasun infekziosoak dituzten eta isolatuta egon behar duten felinoak eta adopzio zaila dutenak hartuko dira. Bertze berri batean Iruñeko udalak 16 prestakuntza tailer antolatu ditu, ekainetik irailera hiriko merkataritzari zuzenduta. Eraginkortasun energetikoari eta hondakinen kudeaketari buruz. Programak merkataritza lokalei zuzendutako energia eraginkortasuneko aholkularitza pertsonalizatua jarriko du abian. Eta azkenik, Iruña
aparkatzeko gune laranja izango da berriro San Ferminetan uztailaren 8 14 bitartean biak barne. Normaltasuna ohiko ordutegi eta tipologiekin uztailaren 15 berrartuko da. Gaurko bigarren elkarrizketa unten, ezkara politika kontu ez aituko, ja pixka saturatua gaude horrekin, aituko gara bertze aferez, nolabait ere guzti honek estaltzen dituelako, hainbat kontu, kultural eta bertze gixakoak, eta orain gainera, justo Sánchezen berriarekin oraindik gehiago, ez guk eman nahi izan diogu, hemen txen tarte bat, hain zuzen ere, Euskal Herriko eskolarteko txapelketari ekainaren 3 jokatuko dena, eta horretaz solasteko, Oier Iurramendirekin egonen gara, hain zuzen ere, txapelketa horretako antolatzaileetako bat dena, eta hemen txen pantailaren bertze aldean duguna, beraz, Oier, atxaldeon, eta mil esker gurean egoteagatik. Atxaldean, ez da zer. Oier, aipatzen genuen Euskal Herriko eskolarteko txapelketa, hoixen antolatzen aizate, ikuslegoa pixkate kokatzeko, lurreratzeko, zer da Euskal Herriko eskolarteko txapelketa? Bueno, da ikastolen elkartearen eta bertsozale elkartearen artean antolatzen den txapelketa bat, 18 urtez azpiko bertsolariek kantatzen dutena, eta herrialdetan antolatzen dira herrialdearen barruko eskolartekoak, eta ondoren egiten da Euskal Herriko final bat, kasu honetan larunbat honetan jokatuko dena. Baina, bertsolari gazten promozio txapelketa bat da. Eskola hauek nolabait ez dakit federatuak daude, edo zerbait ez dakit ofiziala da, edo ez dakit nola horrek funtzionatzen duen? Deialdia irikia da, edozein bertsolarik hartu dezake bertan parte, eta deialdia zabaltzen da ikastoletara, eskoletara, bertso eskoletara, eta printzipioz edozein bertsolarik hartu dezake parte. Baina, antolatzaileak kasu honetan ikastolen elkartea eta bertsozale elkartea dira. Idatzizko txapelketa egiten da eta bapatekoa. Bietakoak. Ados, ikastoletatik ere bai, etortzen delako jendea? Bai, batez ere idatzizkoan gazte asko hartzen du parte, azkenean bapatean aritzeko eskatzen duelako beste bertso maila bat, ez? Orduan bapatekorako bertsolari prestatu edo multzo txikiagoa eta idatzizkoan ume pila batek hartzen dute parte, eta bai. Baina, esate detena, bertso eskoletatik eta ere bai izena ematen dutenak badira eta deialdia zabala egiten da. Urtero antolatzen den txapelketa hau, Oier? Bai, urtero, hori da. Urtero udaberrian izaten da normalean, pandemia urteetan eta hor bai izan zera aldaketa batzuk, baina normalean orain arte behintzat Gipuzkoarekin hasten da, esan nuke martxo aldera edo, eta beti bukatzen da ekainaren hasieran, lehenengo bigarren aste hortan, epealde horretan, baina bai, urtero. Galdetu nahi nizun, Oier, txapelketa honen pixket ere garrantziaz, zera, haunitzetan haitzen diegu ez, bertsolariei eta bertso gintzan ibiltzen zaretenei, haizu bai honek eskolarteko 2018ko txapelketa irabazi zuen, ez, halakoak haitzen dira haunitzetan, beraz ulertzen dut, halako arrobi moduko baten gixan ere, funtzionatzen duela txapelketa honek, baina, hoixen, nola ez dakite, ze garrantzia emango zenion txapelketa honi? Bai, azkenean, gazte jendeak ez bere burua ezagutzera emateko eta pixkate bapateko bertsoarekin eta holtzagaineko lehenengo esperientzia horiek normalen eskolartekoan ematen dira. Eta gaur egun plazan dabiltzan, puntako, esan genezake, bertsolari gehienak eskolartekotikan pasatakoak dira. Azkenean, normalean, bertso eskoletan gazte garaian hasten gara, 8 urtetikan aurrera. Eta, gehienontzat eskolartekoak izan dira horreneko esperientzia, pixkatu holtza gainean, eta, bai da modelo txapelketero esango dugu, baino, aldi berean gero Euskal Herri mailan ere edapen desentekoa duena. Orduan, bai izaten da, jende guztiak normalean badaki azkeneko urteetan zeintzuk izan diren herrialdetako eskolarteko txapeldunak eta zer esanik ez Euskal Herrikoa. Orduan, bai izaten da pixkatu horrelako eskaparate on bat eta aukera polit bat, batetik aurreneko esperientzia hori ukitzeko bapateko bertsoletzarekin eta holtza gainean, eta estetikan zure buruare ezagutzera emateko, eta jendeak ere esatu, honek lehen urtean finalean egon zan, hauten irabazi egin du, eta etorkizuna eduki dezake ez, eta ez du zertan, pasa izanako beste askotan ere eskola artekoetan
ez eukiain, ez irabazi ez iristea finalera, baina ondoren beste ere batzutan edo aurrerago plazarako sarrera hori lortzea. Baina, bai izaten da, normalen eskolartekoa irabazten duten horiek, esan nahi dut ere bai, 18 urtez azpitik ja, bapaterako gaitasun handia eskuratu dutela, eta bai, bizkat ezagutzera emateko eskaparate polita izaten da. Zeren, oier, normalki gaur egun puntako bertsolariak deitzen alditugun oiek, alako eskoletatik etortzen dira, hau da, nolabitere teknika formalki landu batetik eta bar, erran nahi dut, ez da inbertze, ez da egit, akaso irudi erromantikoago hori, nolabaitere, norbaiten berezko talentuan hasten dela bertxotan eta hortik iristen dela, normalki pentsatzen dut, ikuste ditugun bertsolari gehienak txikitatik hasten direla hor teknikak azkarki lantzen. Aitua dut, akaso goier hanka sartzen dut, Uxue Alberdik, uste dute berandu hasi zuela bertsolaritzan, baina gehiengoak ulertzen dut, oixen, eskola honetatik pasatzen direla. Bai, bertsolari asko dagoek gaur egun puntakotzat ezagutzen ditugunak eta haien bertso ibilbidea berandu hasi zutenak. Azkenean, esaten danean jaiotzatik edo, azkenean jende horrek ere bertso eskolean pasa ez den jendeak, baina bertsolaritzan, edo bapateko bertsolaritzan bere lekua egin duenak, toki batean edo besteen esperientzia hori jasoko zuen asko agian etxean, gurasoen gandik, aitona monen gandik, dana alakoa, eta beste batzuk agian etxean ez, baina bertso eskolan bai, baina azkenean, bertsolaritzarekin jolasteko aukera hori eukitzea eta ondoren hori gustatzea eta halako apostu bat egitea ez, aurrera egiteko hori hartu ezakezu bertso eskolan edo etxetikan jasota. Baina, bairudi bertso eskolan oso goiz hasten ez bat ondoren zailagoa dela eta segurazki izango da, baina bauzkagu adibide asko, igual gazte garaitan hasi, 18-20 urte bueltan, naiz eta ordura arte bertsozalea izan eta bizkat bertsolaritzaren oinarriak ezagutuz, 0-0tikan agian zailago izango litzateke, baina gazte garaitan hasi eta ondoren lortu izana plazara iristea eta urtean zera golako saio kopuru altu batean kantatzeko aukera izatea badaude bai adibide. Hortxe nahi ginen bizkate kokatzen eskolarteko txapelketa hau, nolabait ere, bertsolaritzaren mundutxo honetan, aipatzen gen, bizkat ez, duen garrantzia duen kokapena, baina oier, konta iguzu, aurtengoa aipatzen genuen, launbet hontan ekainaren 3 jokatuko da, ze formatu izanen du, ja aipatu duzu, dagoeneko, bi aldaera edo bi nolabait ere, lerro handioiek izan nahi dela, bapatekoa eta idatzizkoa, baina konta iguzu bizkat zer topatuko dugun. Bai. Euskal Herriko finalen kasuan bapatekoarekin egiten da. Bakarrikan idatzizkoa herrialdetara mugatzen da eta Euskal Herrikoa bapatekoa izaten da. Eta esan dezun egin moduan, larun bat honetan, ekainaren 3 izango da Jurretan, 3. urtea da Bizkaian egingo dena, eta esaten dut, hain justure 3 urtero aldatzen degulako herrialdez. Haugatik, Senperen egin genituen azkeneko 3, eta orain beste 3 Bizkaian, eta hau izango da 3. Bertan, 10 bertsolari izango ditugu kantuan, 2 Gipuzkoar, 2 Bizkaitar, 2 Arabar, 2 Nafar eta 2 Lapurtar, eta, hauen artean jokatuko da etxapela. Saioa 11 aterritan izango da, Jurretako frontoian, eta normalan 2 ordu inguruko iraupena izaten du, eta ondoren mokautxo bat egiteko aukera ukitzen duguan, olako lunch estilora, saioaren ostean bizkat giro hori eta bilatzeko, eta, elkarren arteko kohesio lanerako edo zengo dugu, bertaratzen dianak, sarrerak hartu ditzakete, 3 webikoitz bertosarrerak.eusetikan doan da, eta esan dako 11 aterritan hasiko da saioa, eta ordubik aldera edo olako lunch moduko bat eukiko dugu, 3:30 edo 4 arte. Hori da plana. Hau, ulertzen dut finala jokatzen dela, oier, beraz, etorri zarete orain azken hilabeteetan, herrietan eta bar, nolabait ere, bizket eliminatoria horiek, lehia horiek eginez, ezta? Hori da, azkenan eskolartekoa herrialdeetan egiten da aurrena, eta ondoren herrialde horietan irabazlea eta irabazle ordeak lortzen dute Euskal Herrikora esailkatzea. Orduan, Gipuzkoa egin zuten aurreneko finala, Lasturren jokatu zen, eta bertan June Aiestaranek irabazi zuen, eta Danel Etxeberria izan zen txapeldun horretan, 2 horiek izango dira Jurretan kantatuko dutenak. Nafarroan Iruñean egin zen finala, eta bertan Katin Madariagak irabazi zuen txapela, eta Ekin Mateorena izan zen bigarren, beraz, 2 izango dira Nafarroako 2 ordezkariak. Arabako kasuan, Mai Agirrek irabazi zuen, Sabin Aberrategi bigarren, Arabako 2 ordezkariak, Gernikan Aizeateleriak irabazi, Ixone Asastegi izan zen bigarren, beste 2 ordezkariak,
Lapurdetikan aira izpurua eta ibai lekuena etorriko dira, eta horiek osatuko dute 10 kotea larun baterako. Baxen Nafarroa eta Xuberoatik ez dator inor? Hori da, lehengo urtean bai, Daiak Luxet izan genuen Zuberoatik, baina, bueno, adinez pasa da, eta aurten bi lapurtak izango ditugu soilik, bai. Hori urtearen arabera aldatu izan da, ordezkariaren arabera. Saioa bera, Oier, nola izaten da? Ez dakit nola baitere bertso txapelketako formatu berdina duen, ariketa berdinak diren? Bai, nahiko, esango dugu, ez dute kantatzeko aukera gehiegi eukitzen. Orduan, zorte kontua ere, tamalez izaten da finalo, azkenan 10 bertsolari izan da, denek asko kantatzeko aukera ez dutelako. Beraz, bai izaten da alako presio gehigarri bat eukitzen duen saioa, eta azkenean asko kantatzeko aukera ez dutelako eukitzen, eta horrek ere aukera gutxiago uzten dizkizu agian, zuokazun nivel hori erakusteko, edo aldi berean akatxikin bat egin ezkero gero hori buelta ematea ez delako erresa izaten. Orduan, badauka konponente hori Euskal Herrikoak, azkenean bertsolari asko izan da, gutxi kantatzeko aukera eukitzen dutelako. Baina, normalean pare bat ofizio egiten dituzte, 8 handian eta txikien, horrelako aurreneko fase bat izaten da, eta hortikan puntu gehien biltzen dituzten bi bertsolariek buruz buruko bat egiten dute, bertan puntu bat emanez bertso bat osatu, eta ondoren bakarkako lana egiten dute. Orduan, aigera buruz buruko iristen dian biek, denera aukiko dituztela, 10 bertso baino gutxiago kantatzeko aukera. Batean, orduan, hori, ez da luzitzeko tarte gehiegirik ere ez da izaten, eta zorte kontua ere batzutan izaten da, bai. Bi fasetan banatzen, orduan 10 kantatzen dute, bakoitzak 4 bertso, eta horko puntuen arabera bi honenak sailkatzen dira buruz burukorako. Bizkat Euskal Herriko txapelketa nagusien egiten den antzerako formatuan. Ulertzen dut ere nahiko dinamikoa izango dela, beraz, ez? 10 bertsolarirekin nahiko mugitua. Bai, hori eta ofizio bakoitzak 2 bertso kantatzen ditu, orduan, bai, nahiko dinamikoa da, eta bertsolariak aldiro aldatzen dianak, eta eserita altxa, eta bai, nahiko, bizi joaten da azkenean, eta aurpegi ezberdinak daude, entzuten ere, entzule zela jende asko etortzen da, partaide bakoitzaren ezagunak inguruko bertso eskolakoak eta horiek animatzen ere bero egoten dira, orduan, bai, nahiko dinamikoa eta polita izaten da. Oier, txapeldunak, txapela irabaztetik aratago, eta horrek duen nolabaitere prestigio eta ospetik aratago, badu nolabaiteko bertze, ez dakit, sariren bat edo zerbait gehigarriren bat ekartzen duena irabazteak? Ez, txapela beraia asko da, ez? Finalistak guztientzako ahots baten sormen egonaldian eukitzen dute parte hartzeko aukera, hori 10 finalistek. Gero, aurten justu udazkenean jokatuko dira Bizkaiko eta Nafarroko txapleketak eta hango finaletarako sarrerak ere ematen dizkiegu, eta kasuan gero irabazleak txapela eukiko luke. Aurtengo kasuan, Antion Mari aldeko talorak emango du txapela, eta ikusiko dugu zeini jantziko dion. Baina irabazleak txapela eukitzen du, baina beste sari guztiak denentzako berdinak izaten dira. Ez dakit, Oier, aurtengo maila nola ikusten duzun, pentsatzen dut, urtetik urtera maila ez dakit hobetzen, baina behintzat mantentzen dela, ez? Badagor arrobi nola baitera nahiko zabala, ez? Eskolen egitura ja ongi finkatu bat, sustraitu bat, beraz, pentsatzen dut, ez? Ez dakit, mailako bertsoak izanen direla, ez? Zeren batzutan pentsatzen dugu, gaztetxoak dira, eta, joango gara ikustera Benjaminak, nola baitere, ez? Baina, seguraski ere harrituko ginen, ez da, Oier, baut intuizio hori. Bai, nik uste eskolartekoak euki duen bilakaeran azkeneko 10 edo 10 esan nuke, batetikan generoaren orekatzea dela, emakumezko bertsolari askoz gehiago ikusten ditugulako. Adibidez, zela aurten Bizkaiko txapelketan 8 emakumezko bertsolariek izan dira, Bizkaiko eskolarteko finalean, eta larun bateko finalean ere jurretan 6 emakumezko eta 4 gizonezko izango ditugu. Orduan, hori bada azkeneko 10 eman den aldaketa bat, eta beste bat zalantzarik gabe mailarena da, ez? Aurreko edizioetakoei errespetuz, baina nik uste maila izugarri igo dela gaztetxoen txapelketetan, eta gaur egun 18 urte zazpiko esaio batean, aurkitzen diala bertsolari asko maila izugarriarekin, eta nik uste hor lan izugarri bat egin dela, bertso eskoletan, hezkuntza arautuan, eta baina jendea oso prestatuta, eta maila izugarriarekin datorrela, orduan, jarretzen balen baute ibilbide urtean ikusiko dugu emeka urte batzutara ze maila lortzen duten, baina esan nuke maila ere izugarri hasi dela urte batzutatik ona.
Hortzen gozatzeko aukera, erraten genuenez, Iurretan, zanen dugu eskolarteko final eder hori, eta gero ez dugu aipatu, baino patekotik aratago, baitera idatzizkoa eginen da, eta horren pentsatzen dute emaitzak aitzinerago emanen dituzela Oier, zeren, ez hori egindako ekarpen guzti horiek aztertzeko eta ebaluatzeko beharko da asti nahikotxo. Bai, idatzizkoa ez da egiten Euskal Herri mailakoa, herrialdetara imugatzen da, Euskal Herrikoa bapatekoan zentratzen da, eta egunean bertan kantatu, emaitza eman, eta hortxe bukatzen da. Bai, idatzizkoaren Euskal Herri mailako txapelketa ez da egiten, bapatekoa da egiten. Hortzen eskolarteko txapelketa hau, bertsolaritza, nolabait ere gazteen artean ere sustatzeko, eta horri bisibilitatea emateko, eta aipatzen genuenez, Iurretan, bapateko hori ikusteko aukera paregabea, ekainaren 3an, laun bat honetan, beraz, bertaratu. Oier, ez dizut aipatu, bertaratzen ez denak ere badu nonbaiten txapelketa hori, final hori jarraitzeko edo aitzeko aukerarik? Zuzenean ez, kasu honetan zuzenean etzuna izateko, bertaratu inbeako du, baina gerora, ni uste bizpairu egun aurrerago, bertsoa.eusen igoko ditugula bertsoaldi hautatuak, eta bertaratzerik izango zuenak, bertsoa.eusen aukera guko du, urrengo astean zehar, gaintzuteko bertako alde batzuk. Bikain. Oier, ez da zerbait garrantzizkoa, zendu zaigun errateko? Ez, azken orduan ere animatu nahi duenak, printzipioz aforo arazorik eta ez zegoela izango, eta sarrerak doan dira, 3 bikoitz bertsosarrera.eusen, eta azken orduan bada ere, animatu nahi duenak, ongi etorri izango dela. Oier Iurramendi, Euskal Herriko Eskolarteko txapelketako antolakuntzan, buru belarri eta lonbet honetan, itzordu garrantzizko. Hori, hemendik xalotik baitere, gonbitea, hortzen ikusteko. Gure bertsolari gazte horiek, aurpegi horiek, segurazki ere, etorkizunean, aski ezagunak izanen direlako. Oier, mileskar honetz, gaurkoan gurean egotea. Zuei, mileskar. Hauxen, gaurkoz astearte unten eskaintzeko geinatzuena, bihar hemen egonen gara, berri eta kontu gehiagorekin, astearte ona pasatu eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.